bestela, bere eguneroko ibilbidea egiten ari da. Baina ez dago bakarrik. Errepidean, elkarbizitza ere du, ez ehiztari, ez harrapakin. Harry Potter! Hori, Harry Potter bat! Pintxopoteko momenturik onenak euskaraz bizitzan direna! Gurutzatu errespetua zure bidea. Kulturaren parte izatera pasa da. Gazte, heldu, kalera izten eta giro hori ikusteak. Bizi berritu egiten hau. Gustatuko zitzaidan bai. Gaztean nintzenean euskal giro honetaz gozatu ahal izatea. Hori bai. Gaztea ez naizen arren, ostegunero ateatzen naiz pintxoarekin pote bat hartzea. Geurea. Aita, jolastuen godot, bale? Bai. Brum, brum, brum. Semaforoa gorriz pasedo. Aita, bitu zehari noan. Baietz. Baina, zenbat aldiz esan behar dizu kontuz ibiltzeko. Badaude aldatu ezin daitezkeen gauzak. Baita aldatu behar direnak ere. Iritsi da eguna, pintxopote laguna. Ene hau bai gozea, goazen zerbait jatera. Tabernarik taberna, kobratu dut gaur paga. Ez pasabiltza di, botearen zaindari. Aizu politori atera bitrago. Naiz bizarri gabe zintu da nahiago. Behintzat betikoak jarraitzen du berdin. Pintxopote bat amaika historio. Pintxopote bat amaika historio.